eta beste erabatean egitekoa, herritarrekin, auzotarrekin. Ez da erraza izan parte hartzearekin gauzak egitea, baina esfortzuak merezi duelako daude. Gu garbi gerupena zen, modu garden, garbi, transparente, baten lan egitea esatu dira udalea ez da. Que todo aquello que hagamos sea para mejorar la calidad del aire, del agua, de la vida en general de los vecinos de Beasain. Parte hartze prozesuei atea zabaltzea, hasi besterik ez den bidea da, eta poliki-poliki ari gara horretan ere pausoak ematen. Adibide gisa, gaurtxe daukun lana igartzen prozesue, horrela bere frutu ematen hasita dauna. Erriko eskola kontseilu ere martxan jarri gendut. Ibiltza edukasan garri baten erakusle jo izan nahi izan duen errekarte prozesu ere egin dut. Berdintasun arloa ere jorratu deu. Eta, bueno, berdintasun foroa martxan jarri izan. Eta, bueno, lehenengo berdintasun planan prozesu ere izan dugu aurten. Ba, erriko gazteek ez, azkenen horre indarra daukien sektore bat da, eta beraiekin ere lanketa desberdinekin ditugu, batetik horre sorkuntza lokale daukien prozesu martxan jarri gendu, eta aurten gazte lokale daukien prozesu izan dugu. Aipatu baita ere herriko auzo, eta herriko auzo desberdinetan bizilagunen inplikazioa lortzen saiatu beha. Nuestro objetivo es priorizar el peatón. De hecho, nuestra primera actuación fue la peatonización de la calle Granada y la plaza Bidegurutze. Y posteriormente se ha acometido la obra de Esteban Lasa dándole doble circulación para habilitar realmente la circulación en esa zona peatonal de Beasain. El eje principal de Bidegorri era también un objetivo prioritario. Por otro lado, la implantación del sistema de la OTA. Los residuos es otro tema importante que hemos estado trabajando en servicios. Es un tema complicado, pero llevamos ya unos meses trabajando entre todos los grupos políticos sentados en una mesa. Se llegó a un acuerdo que fue la implantación del chip en el orgánico, fomentar el potencial orgánico con un premio al que lo usa, económico. Comentar también que los barrios se han puesto un punto de recogida selectiva, con una solicitud también que nos hacían desde los barrios. Batzuten exito handiagokin, beste batzuta gutxiagokin, baina beti garbi izan duguna da, gure numerok danon numerok dila, eta horiek danon jakiteko erreztasune behitzat eman behar ditugula. Eta puntu garrantzitsu bat, gastu eta sarreren arteko horreka bilatzea da, ez da, eta gu garbi genetuena zen, pertsonen gan, horragien gan, ez genula, hori zama hori jasan behar, kulturan ere ezin genula zama hori jasan, euskaran ez da, elkarte ezberdinen ganere uste dugu hori ez dela eman behar. Eta bat ipator horrekia biletzen saiatu dena hori izan da. Ez da, inbertsioak egiterako garaian, beste urte batzuetan egiten diren inbertsio adinakoak ezin izan ditugu egin, baina saiatu garen abeintzat zorotetzen maila hori mantetzen. Geroz eta adin hartua bat duten jende gehiago dago, geroz eta kanpotarrak ere gehiago ditugu, hori dela eta, Eta izuzen duretako akompainantu programak martxan jarri dira. Beraiei baita ere prebentzio eta formazio programak erakutsi zaizki edo martxan jarri ditugu. Eta Marimarrak aipatu duen bezala ondo izan bezalako programak ere bai. Eta orain gutxi auzoetako barraioa lantzen hasi ginen, ez da? Dagoeneko martxan dago, astean bi egunetan ematen den zerbitzua da. Uste dugu Beasain Udalak langile gutxi dituela duen herri eta herri mailarako uste dugu plaza gutxi dituela, baina bai aurten eta iaz lortu ditugula kontratazio batzuk egitea, aurten ere zamalau lanpostu lortu ditugu diruz laguntuta, eta beste zazpi kontratazio ere lortuko ditugu ez da. Hori lanak esan behar egizago Beasaintarrak izango direla, eta horrez gainere, beste bi udaltzain plaza sortu berri dira. Esan lan labadola betik eitzeko, guk ozigarela oain arte ikako lanakin, sinisten duela hau dela erretarrekin iberreko bidea.
eta guk aukeratutako bidea eta bueno, gure ustez behintzat pena berezirla gurentan jarraitzea. Y agradeceros vuestro apoyo que sin ella seguimos y que seguir trabajando.